Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Jarraian entzungo duzuena, Donostiako zinemaldi alternatiboan eman zen solasaldietako bat da. Tira, ongi etorriak zinemaldi alternatiboaren saio berri batetara. Badakizuenez, zinemaldi alternatiboa egiten dugu eragile ezberdinok eta gaur Marruma kulturalari tokatu zaio. Eta Fara pelikula ikusi dugu, ez nahi saiatuko auskatzen, seguro gaizki egiten duelako. Tira, pelikula nahiko krudela esango nuke, ez balitz izango azken urtean Israeli gauza latzagoak egiten ikusi dugula. Eta, aurtengo zinemaldi alternatioan jarri genuela puntua edo ikuspuntua bai zinemaldian, bai Palestinaren aldeko zerbait egin genuen. Eta baita ere bai beste aurtengo puntuetako bat da, gure hirian ikusten ari garen arrazakeri eta fasismo lemak, kanpotarrekin bi gai horiek izan ditugu beste ohikoak diren turistifikazioa eta horrelako gaiekin, baina aurten bi gai hauek tratatu nahi genituen indartsu edo hoiei eman nahi genien ikuspuntua eta, Fara pelikula ekarri dugu gaur. Podcastaren bestaldean daudenak ez balin badezue pelikula hau ikusi, jakizue podcastaren informazio taulan jarriko dugula esteka pelikula ikusi ahal izateko. Hizkuntz ezberdinetan dago, baina subtitulatua dago gazteleraz eta iaia ez da hitz egiten pelikularen zatia handienean. 3 sekziotan banatu genezake Fara pelikula. Lehenengoan neskatila ezagutzen dugu, neskatila inteligente bat, ikasi nahi duena, bere eskolan lagun guztiak ezkontu nahi dute edo horrek ilusio egiten die eta Farari aldiz berak ikasi nahi du, hirira jo nahi du, ikasi eta irakasle izan. Bigarren zatian edo, eta iaia pelikula guztia hori da, Britania handiko soldaduak erretiratu egiten dienean 1998an bere inguruko herriska ingurutik eta bilabetera Israelgo ejertzitua sartzen da eta hor bere aitak bestearren sartzen du sotoan Fara eta saiatzen da esaten dio itzuliko da bere bila. Pelikula guztia hortikan aurrera da berak ikusten duena halako zati zulo txiki batetatik. Eta kuriosoa da, zeren pelikula lehenengoan ikusita, agian ez zeate konturatzen, baina bigarrenean ikusita, ez da ikusten violentzia espezifikorik, baina dena gu imaginatzen dugu. Eta berez oso gordina da, ze gure imaginazioa beti jartzen da txarrenean. Ez dakit publikoari galdetuko jot, ze iritzi duzuen gaur ikusitako pelikula, gehiengo hau esan dira zuela ezen eutala ikusia. Animatu. Ikuspuntirik, zerbait gustatu zaizue? Balio dizue? Bai, jendeak esaten du, bai, horatzean, esan. Neri gustatu egin zait eta zu komentatu duzu noain nire garazi konturatu nahi, violazioa falta da egin ez? Eta, nire gustatu egin zait, lehenengoan umia direna nola jolazten duten bere herrian, bere gauzak, eta bestean nahi du ikasi eta jazta, ez? Eta gero berari gertatzen zaiona oso horretan, bereitan, gainean, graziosoa da zen, aldute jun bere lagunekin, baina gelditzen da bere aitarekin, ez? Aitasunagatik, segurazki ez. Zer gertatzen zaion gero, ez?
Eta gero nik usten dut emakume hori ez da oso borrokalaria da, eta saiatzen da mundu desberdinetan ateratzea zulo hortatik, ez? Eta lotzen du gaina. Orduan baina bai ikusten dela, ez da, atxeukin komentatu dugu, bera normalean violazioa gertatzen dira pila bat, eta pelikontan ez da ikusten. Eta, bueno, hori. Violazioa edo violentzia? Bueno, gerra batean biak. Violazioaren bidez, ez? Baita. Gero ere bai, izan daiteke zine pelikula hau egin duten gehiengoa emakumeak dira. Bai zuzendaria, bai argiztapen zuzendaria, musikan uste dut ere bai, eta aktore printzipala, aktoresa, denak emakumezkoak dira. Esan genezake, zuzendariak gidoitutako pelikula bat dela, bere opera prima, lehenengo gauza egin zuena, eta txikitan entzun zuen historia batean oinarritua. Berak gidoitu zuen, berak grabatu zuen, eta ezakik kuriositate batzu daude, hemen pelikulan berak kontatzen zuen elkarrizketa batean nola pelikula rodatu bitartean, pantailan atzean, ekipoko batzuk negarre zeuden grabatu bitartean goratzen zielako bere familiak kontatutako istorioak. Ze Jordaniarra den pelikula bat, baina asko datoz gune hauetatik, edo berain familiak hemendik datoz. Eta gero ere bai, kuriositate bat pixkat aktoresaren alde, lehenengo kastina oso gaizki egin zuen. Ezan aktore bat, ezan aktoresa, lotxa asko zuen, eta ez zuen aktuatzen. Oso gaizki gelditu zen, eta hori zuzendarioak dio, Baina gero esan zuen, eske bere begiak gustatzen zaizkit pila bat. Eta pelikula guztian ikusi transmititu behar dute begi horiek. Eta orduan zuzendariak egin zuen lan estra, esaten, zu nahi zaitut, baina deskubritu behar dugu zure atzean dagoen aktore hori. Eta orduan lanketa bat dago horren atzean, eta ez dakit apostu bat, ez? Osea, normalean, kastinean nor da oberen egiten duna, eta hori hartzen duzu, eta esaten duzu, ez? Neska honek dauka begirada berezi bat, eta hori behar dut. Gainean berak esaten zuen, behar den neska bat, non egongo naizen 50 minutu berarekin entzerratuta gela batean, eta berarekin konfiatu edori. Orduan bere begirada zuzendariarentzako oso garrantzitsua zen. Bueno, zuzendaria Darin J. Saian da, idatziz, seguro beste modu batetara oskatzen dela, eta aktoresarena Kalam Taher. Eta Torontoko jaialdia zinemaldian estrenatu zen, 2021an, irailean, 2021ko irailean, kritika oso ona jaso zituen, bai zuzendari argiztapen zuzendariak, bai zuzendari hau, gidoia, pelikulak eta aktoresak. Sari batzu jaso zituzten beste jaialdi batzutan, eta bar, eta ohikoa da hau kontatzea, baina 2022ko urtarrilean Netflixek erosizun, ondoren filminek, baina presio sionistengatik katalogotik erretiratuak daude. Gaur egun, filminen sartu, pelikularen izena jarrita, fara jarrita, aurkituko dezue irudia, baina pelikula no reproducible jartzen du. Horixe esan behar nizun, burura etorri zait, 21 Toronton, gaur egun, seguro, ez luketela emango, zinemaldi batian. Ezingo luketela. Baten batien bai, baina Europan seguro ez ez. Eta ondoren, ezakit, bai aktoreak, bai zuzendariak eta presio horiek jaso zituzten, boikotatu zuten, IMDb-en ere bai boikot latza jaso zuen, presio sionista bozkatzen zutelako 0,0000, baina gero beste plataforma batzutan ikuste duzu jendeak haupatu nahi duela bere puntuazioa, eta orduan emate diote 9,9 bat. Eta bueno, pixka horiek kuriositate bezala. Gaurko gonbidatuekin sartu aurretik, gustatuko litzaidake ikaspenik, zerbait aportatu nahi dezuen, gustatu zaizuen, ez, gogorregia, balio digu
urrengo urtetan baloratzeko. Gaur arriskatua zen, genekien zala saio bat, pelikula bat oso premiatua eta bar, baina, karo, ezenekitena noratzen duzen arriskatua da. Orduan, ze iruditu zaizu? Ondo, gogorregia? Bez, nahi gogorra baino ez naiz oso zinezale. Bueno, pixkat aspergarri tarteka. Planteamendua behar ez da erresa. Igual sinema baten ondo, hemen deseroso, alki gogorra, inditeke pixka luzea. Hori bai, denbora guztien pentsatzen ze bitxia dan. Ze testuinguru berezia planteatu duen zuzendariak eta nola oso leku gutxi txiki, aktore gutxikin sortu du gainera da relato mikro bat, gu badakigu. Gutxi gehiago Palestinako hau izan zen, bestea eta gaur egun da ez da izer, baina hor ikusten duzuna da hain mugatua, hain zehatza eta ja kasi parte gehiena gela hortatik eta oso egoera berexia erakusten duena. Oso zaila izan behar du pelikula batin eta hola planteauta hori egitea tentsio handiko, ez da gizero, ez. Honek, bueno, eusten dio bere zeari, erronkari eta hor zaude, ez. Gainera, baten batek uste Joserrak ja esan zion, pelikula handik hemendik dator da, orduan bakizu gutxura erazi izangoan. Gero ikusten dezu hor gauzatua eta, joño, bueno, pues, badu, berexia da, alde hortatik. Hor dago estena bat, ez dakit ez, nik ikusi nun trailerra lehenago interneten, eta trailerrak ekartzen du, estena hori, zer, Mikrora itxe. Estena hori, familia hiltze duten, eta batez ere, ume jaio berria garbitze dutenean, ez? Eta nik, ez dakit, nahi pixkat erreparoa edo beldurra ematen zidan, ez dakit, ez? Osea, esan nahi, propagandismoan edo sartzen zan, zea betean. Ez dakit. Berak kontatzen du, Makokik esan duen bezala, kontatzen du, berari, zuzendariari, gauza erreal bat bezala kontatu diotela, eta gero filmaren bukaeran esaten du, baita ere, Siriara dijo alafara, lortzen du laiatzea, baina, berari gertatutakoa transmititu dula, urrengo beraunaldi jakin dezaten. Zergati dudatu, ez dakit, ematen du pixkate. Badakiguna urte hauetan dago jokatuta Nakbaren epoka hortan, 1948an, eta dakiguna da, armada israeldarrak egin zitula masakeri izugarriak, herri batzuetan masakerak egin zituen. Gehien batean egiten zutena Ilan Bapep esaten du liburu zoragarri batean, Limpieza etnika de Palestina, Ilan Bapep, esaten du gehien batean, herri askotan egiten zutena gizonak apartatu, adin ezberdinetakoak, gazteak eta zarrak barne, o behintzat oso tarte luzean, eta garbitu egiten zituzela herri batzuetan. Eta gero erabili zutena izan zen terrorea, oain Libanon ikusten ari geran bezala. Esaten dute altabozetatik dauzkazute ez dakitzen denbora alde egiteko, eta orduan mundu guztia, eta, etxeak dinamitatatu, danetatik. Basakeriak egin zituzten, ez dakit. Pizkat ematen du estena bezala, pizkat ez tezigua, inkluso jaio berriarena eta horrela, eta aurrak eta banak hiltzea eta hori. Ez dakit, basakeriak egin zituztela badakigu. Eta terrorea izan zen, generalizatua izan zen. Horrela lortu zuten, 700.000 bukatzen dut. Horrela lortu zuten 700.000 personak Palestinak, exiliora jutea beren etxateitera. Hala ere, jaio berriarena ez da usartzen akatzen. Uzten du lurrean eta egoten da hor, egun bat, bi, supuestamente gozez edo hiltzen den arte, edo hotzez, edo... Bera ez da usartzen, baina komandanteako dena delakoak esaten dira, inkluso ez gastatzeko ez da bala bat ere esaten dira. Hori, ohiko esaldia da, ezakit benetan, baina pelikula batzutan ikusiago. No desperdicies una bala. En fin, hasieran esan duana, pixkat, ez dakit norbaitek hitz egin daizun? Galdetzen zen gogorra edo bizitza gogorra, ez batez ere hauena.
mira gogorra eta noski arnaza mosten dizu. Ikustea baino badakigu horrela dela eta imaginatzen dugu hori izan zen edo ez, hori eta handiagoak eta bai, norbait izan bertazeiken humanoagoa izatea ere, baina latza bai bizitzeko eta jakitea egia dela eta gertatzen ari dela. Ni zoritxarrez, azken urtean gauza latzagoak ikusi ditugu. Aurrak izan, ez, Israel ematen du, ze kuriosoa den, egon nintzen... Izan nahi ederra dela, pelikula guztiarekin ederra dela. Bai. Lenguan lagun batekin hitz egiten esaten nuen, gogoratzen zeate sarraski berria, hasi zenetik oen dela urte bat, eta bar, nola hasieran debatitzen genuen, bombardatu zutela ospitale bat, eta ez, Israel ez zela izan, no seke, eta hortik aste batzuetara izan zen naturala, eta, osea, egunero edo astero jartzen zuten kuota violentziako eta altuago. Eta zerbait egin nahi genuen. Egia da, ere bai marruma kulturaletan hitzaldiren bat egin nahi genuela, baina esaten genuen, ikusten ari genanekin ze hitzaldi. Ez dago ezer esateko. Eta urte bat daramagu, eta, bueno, zinemaldia bideratu dugu horrelako pelikula bat eskaintzeko. Ez dago eta bada asko esateko, ez? Nik uste eta zeaten moduan, irutzatxea txurikeria, indiogula ze gauzare gertatzen nahi dira, eta baino, askoz ere, forteagoak. Zintegu dudan jarri, gertatu zen, etzen gertatu, ez gertatzen dira, eta baino, potologoak egunero, gure biztan gainaz, eta telebizatua da. Uste kontuz hili behar degula horrelako gauzakin. Era bat, ados. Ikusten gaude, egunero gertatzen, egiten dituzten gauza sarraskiak eta bar. Pixkat hitz egiten hasi gera, baina ez dizkizu eta aurkeztu, Jon eta Joserra BDZ-tako kideak dira, eta batzuk gehiago etorri dira, eta bueno, bai, Donostiko kideak dira, txarean BDZ eta Gipuzkoa bezala aurkitu ditzazkegu, baina, bueno, pixkat gaian sartzeko edo nola ezin dugun zuzendariarekin eta hitzekin, erabaki dugu BDZ-aren inguruan, zer diren eta bar ezagutzea, beraz? Hasi baino lehen, badakit Joanek moztu naiztealaren, baina bi gauza apuntatuan euskan eta ez ditut komentatu lehen. Filman atentzioa ditu diatena, bat, nola pintatzen duten gizarte hori, bat ez ere fara nola pintatzen duten, ezta? Alde batetik atentzioa eman dit, ez dara maskitela ez beloak eta hori, baizik eta oso soineko politak eta ederrak ematen dituzela bai berak, eta bai gero hiltze duten emakumea baita ere. Alde batetik hori, gero beste, ohitura izango zen, horrela pintatu balin baute, horrela izango zen ohitura. Eta gero beste alde batetik nik uste interesgarria izan dela, nola pintatzen duten fara, zera, ez? Alde batetik ikusten da lehenengo estenan, katezismoa ematen tipoak eta horrela, interes gutxi jartzen du emakume honek, berak nahi zuena zen, irakurri eta estudiatu danaren gainetik, ezta? Eta gero, gainera daukatoke feminista bat edo, garai hartan etzan izango noski, baina gure ikuspuntotikan, zer esaten du zein da pertentzioa, estudiatzea danaren gainetikan, bueltatzea herrira eta egin eskola bat, zeinentzako eta neskentzako. Hala esaten du, ezta? Oso puntu interesgarria, esan diet, beste idea batzuk, beste era batera pintatzen dira gizarte horiek, ezta? Esan diet, gaur egun. Hori, esan diet. Oso, no? Tira, BDZ esan dezakegu BDS mugimenduaren barruan sartuta dagoela, baina esplikatu beharko dugu. Zer da BDS? Zer da BDZ? Nola sortu ziren? Ederki, labur sarean informazioi dena badago. Beraz, berezik interesa zaionak, badu BDS Movement interneten jarri, eta sartuko da hor ingleseko orrialdean, oso osatua, informazio askorekin, edo bestela euskeraz badegu bdz.eus, eta hor informazio bera dago euskeraz. Orduan, BDS da
ekimen bat, Palestinan sortu zana, 2004-2005 bitarte, hango erakunde askoren da gizarteko eragile askoren artin planteatzeko boikot kanpaina bat Israelgo jarduera kolonialistari. Adibide hartu zuten, ez zateko batuko aspaldiko kontua dalako, baino Hego Afrikan apartheida martxan zeonian, planteatu zen boikot kanpaina bat mundu mailakoa. Hego Afrikako produktuei, ekonomiari, kalte egiteko, behartzeko aldaketara. Hartan oinarrituta, uarek erantzun handia izan zuen, eta itzala handia eta erainkorra izan zen. Palestinan ikusi zuten, 2004-2005, ja, urte askoko borrokaren ondoren, ez aurrera, ez atzera. Bueno, ea boikot kanpaina bat planteatuta, Israelen politikaren aurka, jarri genezaken munduko parte bat ontara. Boikot kanpaina batek lortu dezake, erainkorra baldin bada, Israelen interes ekonomikoei kaltetzea zuzenean, oso importantea da. Baina baita ere kultural, ideen mailako, hezkuntza, arlo asko ikutu ditzake eta oihartzuna izango balu behar beste Israeli emango lioke kalte nabarmena indiezaioke. 2004-2008 ja 20 urte pasa dira, arlo batzutan izan ditu emaitza honak, gero gora berasko, claro, egoeren arabera, 2004an hasi zanean, hasierako betikoa indarra, zabaldu zan, nazioarten ere oihartzuna izan zuen, azken urtetan bere intzun, makal, jendean egatzen da, usten da, oain Gazan gertatutako sarraskiarekin berriro pixkat indarra hartu du. Horren aritik, etorri gera, hemen Euskal Herrian, lehendikan ere bazegoen BDZ-aren ingurun jendea lanean, eta pixkat indar gehiago hartu du azken hontan. BDZ planteatzen, BDSek, berez jatorrian planteatzen zituen hiru errebindikazio. Bata zan, errefuxiatu guztien itzulera. 1948an 708.000 lagun bota zituzten Palestinatik. Eta jarri ziren Libanon, Jordanian, inguruko herrialdetan, Sirian. Haiek ez dute aukerarik izan itzultzeko. 1967an berriro ere 6 gerran esaten dana, berriro ere beste milaka batzuk kanporatu zituzten. Beraz, milaka lagun urte horietan kanporatu zituzten, eta haiek eta haien ondorengok ez bakarri Jordania talekoitara, Gazara ere. Gazako biztanleen, gaur egun, ezta? Gazako biztanleen bi eren dira Palestinatik Israeldarrek kanporatu zuten jendea, edo haien ondorengoak. Orduan, errefuxiatu multzoi gaur egun esaten dute 7 milio inguru lagun dirala, BDZ-ak planteatzen du, hoien itzulera eskubidea. Jende horre guztiak eskubidea du itzultzeko behaien herrira eta bertan bizitzeko. Claro, hori Israelek ez du ezer jakin nahi hortaz. Bueno, ez Israelek, ez mundu zabalak. Hori da bat. Gero bestea da, mundu zabalak ez, baina hori onuk onartutakoa da, ez dakizen bagarren deklarazioa. Alegia, errefuxiatuek eskubidea daukatela beren lurraldera itzultzeko. Horreatik, onuren erakunde bat, da oaintxe bertan Gazan lanean dabilen kasik erakunde bakarrenetakoa. UNRWA, hori da, izen horrekin. Eta UNRWAri esker, ari gera jakiten zuzeneko informazioa, eta pixka nazioartean oihartzuna daukana. Eta nazio batuetan ere planteatzen duna egoeraren gordina, eta hau ez dela onargarri, eta beste. Orduan, geho, bigarren zera da, Israelek okupatutako Palestinako eremuetan, gaur egun ere Israel konsideratzen dana, Palestinarra gehatu ziren bizitzen. Gaur egun 2 milio inguru jende da. Jende horren egoera gaur egun da bigarren mailako herritarrak dira. Claro, Israelentzako jende hori zea da, etxaila da. Orduan, bere ikuspegitik jende horrek inbarko lukena da Israeli galde egin. Azken finean, Israelen helburu behinena da, estatu Israeldar judu bakarra egitea. Claro, palestinarrako restorbo dira. Orduan, 2 milioi lagun daude palestinar, Israel esaten dan eremuan, baino beti ere bizi dira eskubide gutxiokin, diskriminazio ikaragarriakin, errepresioare neurri hortakoa. Orduan, BDS planteatzen zuena jatorrian da,
populazio horren eskubideak izan behar dute Israeldarren berdinak. Eta ez gutxillo. Eta hirugarrena da, hori ahaztu zait, baina bueno, badu zer ikusia lurralde okupatuekin. Hor badegu, Palestinaren kasuan badaude egoera desberdinak. Gaza dugu batetik, baina bestetik dugu Cisjordania. Cisjordania eta Gaza dira nolabait Israelen estatutik kanpo geratu diran lurralde palestinarrak, baina Israelek dauzkanak bere kontrolpean, da potentzia okupante kolonial bat. Gazaren kasuan ikusten dugu, zer politika eramaten ari diran. Cisjordaniaren kasuan, ari da gertatzen orain, Gazaren aritik, Cisjordanian gertatzen ari da, hoi da Israel handago potentzia okupante bezala, eta beak kudeatzen du hori. Izan zian bake zeak, hitzarmenak, eta beste, Palestinarra agintaritza sortu zen, hain zuzen Cisjordania eta Gaza behaile kudeatzeko, dira denak itxurakeriak, eta Cisjordanian bizidian Palestinarrak haiek ere daude, da egoera bat ezin bizizkoa. Errepresioa gordina, diskriminazioa erabategoa, eta gero dugu esaten digutena kolonien edapena. Hola esaten da, ezta? Nola ari diran kokalekuk etengabe gehitzen, oain 20 urte baldin baziran 120.000 lagun Israel juduak kokapenetan bizizianak Cisjordaneko lurretan, gaur egon ja kasik dira 800.000. Osea, da politika nahitazko bat, pixkana Cisjordania judutarrekin okupatzen juteko bertan bizi den palestinarren aurka. Berriro ere Israelen helburua da Cisjordania palestinar jendearekin ustutzea. Osea, bizimodua imposibleitea jendea galdin dezan. Hori behar dugu juduentzako eta bakarrik juduentzako. Orduan, pixkat, egoera gaur egun hori da, BDS-ek planteatu zituen helburu horiek, eta geroztik hortan lanian nahi da. Nola, boikotak esaten diote, boikotak, desinbertsioak eta zigorrak. Lortu behar dugu, batetik, aldan moduan boikota egin, demagun, asko zentratzen dute, por ejemplo, lurralde okupatuetan, enpresa israeldarra sartu dira sako negozioa itera. Bueno, orduan, boikota zer da? Israelgo enpresa horiei boikota zuzena. Lurralde okupatuetan darailtzaten politikak eta horiek oztopatzeko aldan neurrian. Eta horiekin konplize dian bestelako enpresak ere. Hemen Gipuzkoan dugu adibide oso argi bat, CAF. CAF ari da garatzen Jerusalemen tranbia proiektu bat, balio diena Israeldarrei okupantei Jerusalem eta bere koloniak jarri dituen kokaguneak lotzeko. Osea, da, implikazio zuzena lurraldearen kolonizazioan. Kafek hori badaki. Bostago lazaio, bueno, el negozio es el negozio, orduan aurrea dama. Orduan, adibidez, BDS-etaren kanpaina bete-betean eta Gipuzkoarekin zer ikusi handia daukana da, KAF, adibidez. KAFen kasun zer planteatzen da. Kurioso bat gertatu zen KAFen asuntuarekin, eta da, hain zuzen BDS-eren kanpainaren, bueno, lorpena hundietako bat izan zen, tranbia hori egin behar zuen konpainiak, Veoliak lortu zen, kanpaina, osea, trenbide hortatikan jeistea. Eta, osea, esan diet, eta Bilbon esate baterako, ekimenak, ekintzak egin ziren, bueno, Veoliaren kontra, osea, trenbide hori, oain aipatu dutena, egin behar zuelako. Eta Veoliak apeatu zen tren horretatik, eta zeinek hartu zuen, kafek hartu zuen hain zuzen, osea, edarra ingenun. Bai, bueno, hori adibidez da boikota, desinbertsiok eta zigorren inguruko gauza argigarri bat. Nola planteatzen da boikota, helburuekin. Hori da bat, bestea izan diteke, adibide kontatzen ditu dialako argigarrienak. Desinbertsio kasuan, bueno, badira mundu zabalin dirua da, baina badira jende batzu, lotxa pixka gehiago ematen dietenak, adibidez badago Norvegiako pentsio fondoak kudeatzen duen erakundeak, inbertsio batzu bazitun Israelko konpainia batzutan inda, bueno, pues erabaki du inbertsio horiek kentzea, Israelko konpainia horietatik. Edo, bien, lotura dutelako Israelek eramaten duen errepresioarekin,
bitartez edo konpainia teknologiko oso implikatuekin, edo agronegozioko Palestinako lurraldetan egiten dian negozioekin, edo, orduan bada mundu zabalian, inbertsio fondok desinbertsioa egiten dutenak. Edo Alemaniko Eliza protestante ere baumendu alako fondo bat, eta bada hori adibidez da desinbertsio politika. Eta gero zigorrak da, ea nazio batuek eta handa hemen, eragitzen dituzten zigorrak Israelen zearen politikaren aurka. Orduan, BDS-ren oinarria pixkat hori da, ezta? Gero, horrek izan duen bilakaera, esan oso eremu zabala da, argibidek emateko, hoixe adibidez, guantxe bertan jakin dugu, uda ontako albiste izan da, Aixa Seguro konpainia, boikote helburua zen, zergatik, Aixa da konpainia frantses bat, aseguruk eta olak udatzen ditu, baina alaber ere inbertsio funts bat zuen osatuta, eta funts hori zeukan jarrita Israelgo banku batzutan eta beste inbertsio fondo batzutan, eta horiek zuzenean inbertitzen zuten, edo bai gerrarako teknologian, edo armadaren hornikuntzak zehatzen, orduan, BDS eta planteatzu zuen kanpaina aksa boikot. Zure dirua hortik kentzen ez dezun hartin, izango zera boikot helburua. Lortu da erretiratzea Israelgo inbertsioitatik. Adibidez. Starbucksoko gerente generala hola, orain dela gutxi bota zuten ere bai, aurten diru asko, konpainiak irabazi asko galdu dituelako. Eta McDonald'sek ere bai egin du gauza bat, askotan kontatzen zelako McDonald's soldaduei doain ematen zitela jaten. Eta orduan hasi zen McDonald'sen kontrako kanpaina bat, eta orduan McDonald'sek egin behar izan duena da bere nola izena du, frankizia guztiak erosi. Frankizia normalean zuzeitzen dezu zure marka, beste batek gestionatu dezan, eta orduan McDonald'sek egin duena da, lokal guztiak erosi, hori ja ez gehiagotan gertatzeko. Dia presio batzuk, beren itxura ere bai, garbitzeko ere bai, zeratik urte askotan berdin izan zaie, azkenean konpainia amerikanoak dira, eta estatu batuarrak. Eta, ni ere bai jakin nahi nuke, zuen aldetik noiz sartu zineten BDS-etan, nola jakin zenuten? Ni BDS-etan BDS-etan sartu nintzen, hau txikizio hau hasi zanean, urritikan hasi zanean, ni abenduan sartu nintzen, zuetako asko bezala, ez da, ezin jasanez, zuzenean ematen ari ziren masakroiek eta horrela, zerbait egin nahian edo horrela, zer egin daiteken, eta nekien zegoela talde bat hemen Donostian lan egiten ari zena, ez nekien ez da BDZ zanik ere, baizik eta edozein talde berdin zitzaidan, zaniet palestinarren alde, eta zionismoaren, porque hemen Israel hitz egiten ari geran, baina Israel hasieratikan, baina ez napkatikan 1948tikan, baizik eta 19. mendetikan 1800 bukaera aldetikan zegoen proiektu zionista bat, instalatzeko zean, eta zan proiektu zionista sustituziokoa, alegia, kolonialismo sustituzioa, alegia, desplazamentua hor dagoen populazioarena. Gero, historia pixka bat badakizute, 1947, 1948an napka, 1947. Orduan izugarri hor zegon, baina, ni banekien hori zegoela, baina, orain muturren aurrean jarri zigutenean eta izugarrikeria guzti hori, zerbait egin nahian, horrela zinintzen ni, eta, gero esan behar da, esan dut, berdin zitzaidala zemotakoa zan, baina berdin ez, baina esan dut, nahi nuena zerbait egin, gertatzen ari zan txikizio horren kontra zerbait egitea. Hain BDZ-etan nago, eta ados nago, esan dut, BDZ gauza, alegia kanpaina, boikot, desinbertsioan eta zigorrena, oso gauza efektiboa izan daitekela, Israel
Israel dependitzen du, osea, esan nahi, kanpotikan dependitzen du asko, bere ekonomiak eta bere funtzionamentoa, por supuesto, estatu batuena, baina baita ere, neurri txiki batean, Europar batasunarena esate baterako. Europar batasunak, esan dugun horren barruan, egin beharko litzateken, desinbertsioak eta horrela, eta kolaboraziorik ez eukitzea gobernu sionistarekin, Europa dauka, tratatu ekonomiko preferentzial bat dauka Israelekin. Orduan, tratatu preferentzial horretan badago apartado bat esaten duena beti ere, giza eskubideak errespetatzen baldin badira. Bueno, organismo internazionalek momentu honetan, irakurri dezuten bezala, danek esan dute, esan nahi dute, hor dagoela, genozidio bat dagoela, ez bakarrikan urraketa batzuk, baizik eta genozidioa, aparteida dagoela, dana dagoela, eta hala ere Europak ez du behaz bat ere mugitzen hori gauzatzeko oso erresa izango zukenean, paus hori emateko. Bueno, orduan esaten detena da, bueno, ni momentu honetan, esan nahi, bezetan nago, egin nahi zerbait Palestinaren alde eta sionismoaren kontra, eta gero aparte iruditzen zederako instrumento bat, interesgarria izango litzatekena, jende asko parte hartuko balu. De hecho, urte askotan ni dakite danagatikan, nik nahiko berriki esan bezala abenduan edorra sartu nintzen, baino hemen Donostiko eta Euskal Herriko taldea aspalditikan daude. 2006an ja egon ziren, boikotaren aldeko zegoen jendea antolatuta Euskal Herrian, eta gero ja 2010an sare bat sortu zen Euskal Herria Palestinaren elkartasunez. Baina jende gutxi egon dira, eta, posibilitateen arabera gauzatxoak egiten. Esan diet, geroztikan, oain urritikan horrela, jende gehiago bildu da taldera, eta, posibilitate gehiago daude gauzak egiteko. Eta zuetako batzuk hemen zaudetenak, bateon bat nahi balin badu sartu eta parte hartu, oso ondo etorria izango litzateke, eta zenbat eta jende gehiago egon, gauza gehiago egin nahi izango lirateke. Eta, Jon, nola sartu zinean zu betezetan? Joserra esan bezala, berdin. Gazako sarraskia hasi zanean, joder, zer da hau? Eta deialdi bat ikusi nun, hain zuzen bedezetak kartzeltxo bat, ez da zer, Birundan, lehenengo bilera hola pixkatirikia izan zan da, bertatu nintzen da, ordura arte egia esan bedezetaren berri, BDS-eren kanpainaren berri ez nun, ez dut uste ez nahiz batzen da. Han ja hasi boikot kanpaina, honek interesantea dirudi. Ta gero kontua da, eta hemen dizer egin, noi da betikoa, manifa batea jungo naiz, da beste batera ere, eta hirugarrenea ere. Baina, hoi azken ingatzen da, motz. Zer gehiago? Ez da errexea hemendik zer gehiagoin, han dago, ez da? Gatazka han dago, eta hemendik zer. Enaiz, jungo ni zeakin borrokara, ni ez binipin. Batzuk animatuko dira, baina ni ez, orduan. Boikotarena, BDZ-arena iruditzaidan izan zitekela bere neurri txikian gauza eraginkor bat, gainera denbora neutxi ditekena. Zer, klaro, orain, Gazako sarraskia, demagun hori baretzen dala pixkat, edo aztu zaigula, ja ez dala egunkarietan, joder, ja badirudi ez daula zertan jarraitu borrokan, ez da? Baina BDZ-ak, BDS kanpaina horrek aukera ematen dizu luzaroan, beti ongo dira helburuak. Eta, horrek du alde ona, hemen bertan ere etxean ere badaudela helburu jakinak. Kafena adibidez esan dakoa. Bestea Carrefour, baditugu bi hemen ikur, Gipuzkoan, Carrefour eta Kaf oso argiak. Carrefour hemen dugu, errenteian bado bat. Beti dira borrokagune oso hurbilak eta aukera ematen dutenak, astero zerbait planteatzeko edo 15 bilera iten dugu eta zer egingo dugu, eta nola. Eta gero taldea osatu, eta, informazioa ere egunian egon da, taldean, lanian zaudenin, berritzen dezu hori dena. Gauza lortzen dira egiten, esate baterako hemen bat zegoen konpainia bat irailan, abuztuan bukaeran, Maiumana esate baterako, Israeldarrak, esan nahi dut, hain bazituen aktuazio batzuk, hitz egin zan zeakin, udaletxearekin, eta, komentatu zitzaien, zala, kulturaren bitartez, kultura eta propaganda ez dute asko bereizten Israelen. Esan nahi dut, berentzako da
hauek palestinarrek esaten dute, BDS-erekin baita ere lortu nahi dutena da, anormala dan situazio bat, erabat anormala dana, ez normalizatzea. Eta orduan, kulturaren bitartez, salbukasu batzuk oso egon daitezkenak, ez da, baina oro har kulturaren bitartez Israel egiten ari dena da arpegia garbitu eta esan estatu normalizatu badala. Parte hartzen du Eurovisionen eta bestean, beste edozein bezala. Edo parte hartuko du orain Eurokopan, osea esan nahi dut justu Realaren kontra egingo du, edo parte hartuko du Europan. Eta orduan, helburuetako bat BDZ-arena da, esatea hemen, situazio anormal badago, diskriminazio badago, eta, horren kontra. Gauzak egin daitezkeela, esan nahi dut horrekin, maiumanaena erori izan. Eta beste bat, garrantzi gehiagokoa, EHUk hitzarmen bat zuen kafekin, ingenieritzako ikasleek praktika kafe neiteko. Lortu genuen, ekainean lortu genuen, Gipuzkoako errektore ordetzak bere kargu zegoen hitzarmen hori, bertan bera utzi zuen. Eta horrek oihartzuna izan du nazioarte mailan ere, unibertsitate bateko leku batek, hitzarmen bat bertan bera utzi du, konpainia horrek implikazio zuzena eta konplizitatea daukalako estatu sionista horren politika kolonizatzaile batean. Horrelako tantak ere etortzen dira, inork ez balu ez eringo, horietzan gertatuko. Beste bat, oain dala gutxi udapa, hori da, nungo dira, arabakoak edo? Arabakoak, patataren ekoizleak eta horrela hori, suministratzen zuten merkadonari ematen zizkioten. Orduan, hangoek, BDZ-tako hangoek, arabakoek kontaktu bat egin dute udaparekin, da zanetea izuek, Israeldikan, ekarritzen ari zerate patata eta ari zerate merkadonari hori ematen, eta bintzat esan diete, mendik aurrera ez diutela Israeldikan patata egarriko. Hau dira gauzatxoak, baina mundu guztian egiten balin bedira honelako gauzak eta horrela, batzuek esate dute ez dula balio. Biztan dana, esan diet, desinbertsio eta zigorrak eta boikota efektiboa dela, frogatu dalako historikoki. Sudafrikako erregimena, besteak beste erori izan, aparte egin zuten barne borroka eta armatua, egin zutena, porque Mandela pintatzen dute, munduko pacifista hundiena bezala, baina Mandela borrokalari eta terrorista bat izan zen. Buruzagia, ez edo zein, eta horrela, baina esan nahi dut, aparte horien borroka eta horrela aparte idea erortzeko, zer ikusi handia izan zuen, boikot eta desinbertsioak eta zigorren, kasu honetan baita ere balio lezake. Kasu honetan, hemen dago efekto bat oso txarra, esan nahi dut, oso efekto esan nahi dut, ez dakit nola esan esaita ateratzen ditza momentu honetan, eta dira estatu batuak, estatu batuak dira Zumosol lengusua bezala, esan aktuatzen duena, eta alde batetik armak eta berak dauzkan sofistikatuenak eta horrela bidaltzen ditu Israelera, baina aparte, finanzieroki, ere, ezingo zion eutxi Israelek, bere buruari, estatu batuen izango baliz, eta gero ematen dion babesa internazionalki. Egon daitezke, ez dakit, 200 herrialde edo 150 herrialde, esaten, hau kondenatu behar da Israel, egiten arian krimenen gatikan, eta ateratzen da estatu batuak esanez, betoa jartzen dut, eta ez da aurre ateratzen resoluzio hori, ez da. Horregatikan baitare, Palestinaren asuntua, Jonek esan du, ez da, bukatuko balitzikizio hau baitare, asuntua resolbitu gabe geratuko zen. Hor dagolako kolonizazio bat, eta Palestina herrialde bezala hotxikituta. Hor egon zen, jaiotzetik egon zen bat, okerrosa handi bat, eta da, onuk eman ziela judutarrai, berea etzan lurra eman ziren.
Eta eman ziren 152 gainera, esan nahi dut, erdia baino pixka gehiago eman ziren. Momentu honetan, populazioa juduena ziren 120 gutxi gara, eta lurraren 107 zeukaten 1948an gertatu zanean, o 47an izan zan deklarazioa, 48an uste dut, hori gertatu zanean. Berea etzan lur bat eman egin ziren, esan nahi dut, 107 lurra zeukaten, eta 120 bakarrekan ziren populazio bati, hori egin zuen, eta geroztikan ez da kapaza izan, esan nahi dut, Israel mantentzeko, eta esataizu, lurra eman dizut, eta zuen mantendu, eta gainerakoa palestinoena da. Eta gainera, eman dizudan lurrean, bizi dira, milaka palestinar bizi dira, eta horiek dira zure estatuko hiritarrak eta zu babestu behar dituzu. Diskriminatuta egon dira, regimen militarra aplikatu zaie, eta orduan esan nahi detena da, eta bukatzen dut, txaparik esan bateko, palestinaren asuntua, aparte, esan nahi handia dauka, ze mundu klase nahi dugun. Ikusten, ez da txikizioa bakarrean, ikusten ari da impunitate bat, ikusten ari da arropuzkeria bat, ikusten ari da indarraren balibaren utxa, arrazenamentuaren gainetikan, eta esan dute telebistan, berdin zaigu Lahaiako tribunalak zer esaten du, guk egingo dugu egin behar duguna, eta egin behar duguna da, hauek espulsatu. Historikoki, 1997an, gero 2004an, gero 2014an baitare, 2008an, palestinarrak, esaten dute hemen Ilan Bapek eta beste historialari, Ilan Bape da, lehen esan dizuan liburua Limpieza Étnica de Palestina, bera da Israeldarra da. Eta klaseak eman ditu Israelen. Baina, ikusi du zer den asuntua eta idatzi du liburu, ez da. Eta hauek esaten dutena da, kolonizatuak, beti altzatu dira kolonizatzaileen kontra. Orduan, palestinarrak milagrosoki altzatzen dira. Eta horiek aprobetxatzen dute, sionismoa dauka proiektu hori, hauek botatzea beren lurretatikan, azken finean alduen guztia bereganatu, eta albalin badu dana, eta orduan aprobetxatzen du horiek, hauek hilbalin baituzte hiru Israeldar koete xume batzukin, berdin da, koete batzukin edo bestera batera, berak 3.000 hilko dituzte. Eta hori historikoki egiten ari dira, eta aprobetxatzen dute lurra hartzeko. Orduan, impunitate hori esaten duzu. Eta gero atzetikan dago baita ere estatu batuek. Ze demokrazia klase dago munduan, herrialde batek, eta ez da bakarrikan estatu batuek, dira Rusia, Txina, baina berdin da. Baina, kasu honetan, estatu batuek betoa jartzeko mundu gainerako gehienak esaten duena. Ze mundua. Orduan, gu implikatuta daude, guk egin nahi balin badu Euskal Herrian gizarte hobeago bat egin nahi balin badu, ezin gaitezke bestera batera, beste toki batzuetara begiratu. Eta nik hemen, pixka penatuta nago, ikusten dutelako jendea dagoela kriston gogoakin gauzak egiteko, eta hemen badaude, gu BDZ gaude, baina badago baita ere Gernika Palestina, beste erakunde bat, ezagutuko ezute baita ere hortan. Jenderi berdin zaio konbokatzen duen BDZ-ak edo Gernika Palestinak edo, jendeak Palestinaren alde, eta txikizio horren kontra, konbokatoria baldin badago, jendeak juten da, juten ari da, manifa hundiak egiten ari da. Baina, klaro, manifa bat egiten baina zu orain, eta pasatzen baina zazpi, eta bestea bombardatzen, ez dakit. Eta nik hemen pena daukatena ez dut ikusten, sindikatuak esate baterako, oain CGT konbokatu behar du greba bat bere kontu, 27an. Nora dijoa greba hori? Baina, klaro, hemen esate baterako daukagun sindikatu potenteek esan balute, haizu, hemen implikatuta gaude, mundu hau ez da posible. Eta egin balutek deialdi bat edo horrela, beste gauza bat izango litzateke. Olako gauza nik ez ditut ikusten. Eta partidu batzuen aldetik ere ez naiz gehiegi ikusten ari. Bai inguruko jendeak eta horrela bai, ze jende gehiena inguru hortakoak alde dago, baina ez dakit nahikoa egiten ari geran herri bezala. Badakigu herri txiki bat gerala, eta hemen egiten duguna da izango dela euliaren kaka. Baina euliaren kaka batzuetan kakaskorekin zabaltzen balin bada egiten da ze handi bat egiten da. Ez dakit nik, kezka hori da. Ederki. Eta maitu ainolen hau importantia. Web elbidea. bdz.eus, hor badezute informazio gehiago euskeraz, eta gero gurekin harremanetan jartzeko, Gipuzkoa abildua bdz.eus. Joserrak eta Bilo esan deunaren ondoren, agian zuetako bati gogoa sartu zaio BDZ-tan lan pixkateiteko. Eta Instagramen BDZ daude Gipuzkoa, Araba eta Bizkaia. Hori da. Pixkat,
ildotik ez, iruditzen zait, bai, ze mundua da nahi duguna ez, eta kontzientziaren kontua ez, gutxi gala baina, kontatzen zenuten eran, esaten jo, eta kafeko langile ez dira planteatu, ja, kolaboratuko dugu hau egiten, edo, bai, armamentua adibidez, Euskal Herrian badira ez dakit zenbat, nola izan behar du lanbidea armak egitea? Bai, gaur Palestinan dago, eta ordutik dago, baina bihargun izan gindezke eta edozein, ez? Orduan, kontzientzia hori nik uste landu behar dugu izkin guztitatik, ez? Ostiraleko grebaren kontuan ikerentzun da, baina oso gutxi, eta bai, agian bat sindikatu bat egin du, baina besteek ere agian bat egin du, eta ez da zen ez gaudela denok, nun hartzen deun, nenok batzeko. Eta esan dezun bezala jendea bai, jendea etzen importazioa konbokatu du, agertzen da. Orduan, lotura horiek nola bilatu, ez? Nik esango nuke kontzientzia bilatu behar dugula, bai ardura hartzeko, bakoitzak, ia berze gauza indartu nahi dugun, nazerrez, gauza txiki horietatik, ez? Gauza bat bukatu baina, ez dakit aipatu dugun, boikotan hitz egin dugu bestea eta horrela, baina elementalena eta basikoena da Israeletikan datozen produktuak ez erostea. Ze gainera, esaten dute batzuek, bai, baina horrekin ari zera perjudikatzen, ez da, hor gertatzen da gauza bat. Berez boikota da, berez lurralde okupatuetatikan ekoizten diran produktuei boikota. Baina ze gertatzen da? Israel, ez du bereizten zer datorren lurralde okupatuetatikan eta zer datorren Israeletikan bertatikan. Eta gainera, hor dudak ere egongo ziren. Orduan, begiratu behar dena da, etiketetan eta horrela hori gutxienez, maila individualean, egin baldin badezakegu, begiratu nondik datozen produktuak. Hor trampak egingo dituzte, baina hori da basikoena gutxienez. Eta hor, boikotak duen garrantzia, zeren estatu batuak bezalako lurraldeak, 50 estatuetatik 35 dauzka leyes anti-BDS. Hau da, behartzen dute enpresa bat ezin duela lan egin estatuarekin, baldin eta lan egin duten BDS-ren aldeko beste enpresaren batekin. Eta horrelako gauzak dauzkate, azkenean badakizu estatuarekin egiten baldin badezu lan, dirutza sartzen zaizu da, negozio hona dala, eta orduan horrelako gauzekin desinbertsiatzen dute halako enpresak, etika bat daukaten enpresak. Beraz, garrantzitsua da. Eta esan dakoa, bds.eus da? bdz.eus eta Gipuzkoa abildu ba bdz. Bueno, bdz /Gipuzkoa Instagramen. Lehen esan deu, hori da. Eta urriak bostean. Eta urrean zer? Urrian bostean. Esan. Karrabatu inbar da, urriaren bostean. Garatzea agenda enteratu dedila, esan. Palestinarekin elkartasunak manifa deitu du, Bilbon. Ordua? 12. Eta hogeita zazpirako ez dago ezer hemendik konbokaturik? Ez, hori izango zen iniziatiba bat CGT-aren uste izan dela, bere kontua egin duena eta ez da ze planean. Bueno, eta geho Nafarroan ere, egun berean baita, ez? Baita ere, bai. Iruñan da Bilbon. Bueno, eskerrik asko guztiei etortzeagatik. A ber... momentu bat. Ai, ze presa bukaten juteko, berandu da. Gu Marruma Kulturala gera, gure podcastak eta ikusi nahi balin badezue, marrumakulturalak.eus, eta eskerrik asko zuei etortzeagatik. Zuei, Marrima Kulturala. Marruma. Hale, laizter arte, eta jo. Marruma Kulturalak.